Eguardion, eta eskerrik asko etorri zaten guztioi. Lehenik eta behin, mailan daudenak aurkeztu egin duzke. Fagor Automotion babesaren izenean etorri dira Mari Carmen Guerra eta Felipe Uranga. Hauei eta Fagor Automotion eskertu nahi dugu kanpainaren babesle biderako. Bestetik, nire eskutera Alaitza Izpurua, Usurbilko bateko ordezkaria daukagu, hauek ere babesle, laguntzaile eta erreztasun handia eman izan eta berriaren izenean eskertu nahi udalaren laguntza. Eta azkenik, Juan Fabio, merkatarien izenean edo, izen dut pixka bat, nola ikusi duten kanpaina hau merkatarien ikusten dutik. Nire gustatuko, kanpaina, azkenean da zozketa bat, ez? 31 taberna edo denda egin dira berria dago, oso bilen, oso kopuru politia da eta oso guztua gaude berrian. Eta, pixkat, banatu dugu, denda eta tabernak banatu ditugu. Bi zozketa ezberdin dugu ditugu. Batetikan, dendetan erosketa bat egiten duten bakoitzean boleto bat beteko dute eta uztailaren 16an egingo da zozketan 200 euroko sari banatuko dira. 200 euro horiek, gastatu ahal izango dira berria dagoen diren 31 dendako taberna hauetan. Eta bestetik, Usurbilen badago itura txipitxapa edo egitekoa tabernen artean, hau da, taberna ezberdinek igotzen dituen kanpaina edo, eta gauza da, 300 euroko saria jarriko dugu tabernetan, taberna ezberdinetan kontsumitu eta zibilatu egingo da, eta guztia betetzean, 300 euroko saria izango dute. Denak ere, 1.200 euro horiek dira Usurbilko berria dago diren taberna eta denetan gastatzeko. Baina, nahi esan dugu Usurbilen zegoen tipitxapa egiteko aukera hori, baliatu nahi izan dugu berriak ere ekarpen bat egiten. Esan bezala, bihar pasako da gure lankidea buzoiak, zozketako gauzak eta ustea, eta uztailaren 16an egingo da zozketa merkatariekin eta Usurbiliko udalarekin adosten dugu. Horixe da labur, kanpainaren oinarria. Orain nintza, Alex Izpuro egon diot, udaleko ordezkariei. Eguardion, guri eskerrak ematen hastia tokatzen zaigu, ez? Eskerrak batetikan komertziante eta ostalariei, baita berria lagun kanpaina bideratzen berria dela ere eta baita Fagor Automotion ere, ez? Azkenean denen artean aurrera emango duen kanpaina baita. Eskerrak berriari esan dugu eta nik uste berriari kanpaina honetaz gain ere bestelako eskertza bat ere badagokigula, ez? Uste euskeraz informatuak izatea euskaldunon eskubidea ere badala eta beste zenbait alorretan bezala hemen ere berriak lan garrantzitsua egiten du eta benetan uste dugu eskertzekoa dela. Guk kasu honetan berriarekin lehen ere izan duela, orain ere bai eta etorkizunean ere udaletikan espero dezagun berria lagun izatea eta proiektu hori babesamaten jarraitzea. Bestetikan merkatariei eta ostalariei, ez? Baita ere eskerrak eman, badakigu guztiala garai erresak merkatarientzako, baina nik uste denen artean egiten dian bideak diala eta guk behintzat zalantzarik ez denuen izan eta poztekoa da 31 establezimentu berria kanpaina honekin bat itea. Ez dira garai horrexak merkatarientzako eta badakigu, ez? Egun hauetan bolo dabilen berria da eta hemen irundikan hasita honea bitartean 200.000 metro karratuko lur bideratu nahi izan proiektu berri edo lehenokoak handitzeko merkatari ditzagune handietara. Eta horrek erabateko eragina izango luke bai herriko merkatarien bizitzan
guztiagoen izenean hitz egiten dut. Herriko denda, taberna eta establezimenduek aurrera egin dezaten Hurbilago antolatzen dituen ekimenekin batera. Erosi Usurbilen berriaren eskutik kanpaina hau ere oso aproposa eta egokia ikusten du Hurbilago. Aproposa eta egokia, alde batetik, herriko saltokietako produktuak konsumituta erosten dituzten herritar eta bezeroak aritzen dituelako, eta era kontako zozketak gustagarriak izaten dira bezero horientzat. Eta aldi berean, Berria Lagunen Usurbigo komunitatea handiagoa eta zabalagoa izateko ere badelako kanpaina. Eta hori begionez ikusten du ezkairik gabe Usurbigo merkatariek, ostalariek eta Hurbilago elkarteak. Hurbilago elkarteak gerela esan zen baietz kanpaina honi. Berriagatik proposamen hau Hurbilagora iritsi izanean berehala egin zuen bat ekimen honekin Hurbilagok. Guztiek dutelako zer irabazia. Bai merkatariek, bai berriak, eta baita gure hizkuntzak euskarak. Hurbilagon ez dauden Usurbigo denda, saltoki eta establezimenduetara ere zabaldu du Berriak ekimen honetan parte hartzeko aukera, eta guztira Usurbigo 31 saltoki eta establezimendu izango dira Berria Laguna establezimendu. Eta hori, Hurbilagotik ere oso ebaluazio positiboa egiten da eta modu positiboen bagatzen da. Interneriez jende gero gehiago egiten ditugu erosketak. Eta dagoeneko gure inguruan ditugun azalera handiko merkataritza zentroak gutxi ez eta gehiago irekituko omen dira, ezta. Merkataritza eredu horiek mehatxu zuzenak dira herri merkataritzarentzat eta ez bakarrik herri merkataritzarentzat, baita herrigunetako kale bizitzarentzat. Orduan Berria Lagunak behar dituen bezala, esango nuke Usurbigo herri merkataritzak ere Berria Lagunak komunitate indartzea behar duen bezala Berriakek, Usurbigo herri merkataritzak eta ostalaritzak ere herri merkataritza gertu sentitzen duen komunitate baten beharra badu. Hortarako merkatari eta tabernarien ahalegina importante da alde batetik, eta herri merkataritzaren aldekoa den herritar multzo eta gero eta zabalagoa eta indartsuagoa izatea ere behar dut komunitate. Orduan, Berria Lagunak komunitatea sendotzea, zabaltzea, indartzea behar du, Usurbigo herri merkataritzak herri merkataritzaren aldeko apustu egiten duen eta eredu hori gertuko sentitzen duen komunitate bat guztien artean osatzen dugu. Ze guztien beharra baitu bai bezeroena, bai herritarrena eta nola ez herri bertako merkatari eta ostalarina. Eraik izagun behaz komunitate hori. Usurbigo 31 establezimendu, hemen esan dugun bezala Berria Lagun establezimenduak dira. Berria egunkaria eta euskaren aldeko urrats bat egin dute Usurbigo establezimendu horiek. Zozketa bat ipiniko da martxan, eta Berria Lagun establezimendu horietan erosketak egiten dituzten, kontsumitzen dituzten bezeroak, maskarituak izango dira zozketa honi esker. Zozketa hori astenetan martxan jarri eta hilabete buruz lutzatuko da. Aurreikusia baitago zozketa hori uztailaren 16an egite. Eta Andoni aurreratu bezala, 3 sari oso potolo dauden egokuan, 500 euroko bi bale Berria Lagun diren establezimenduetan kasu kantendetan erosketak egiteko, 500 euroko bi sari, 1000 euro horretara, eta aparte, Usurbigo tabernetan tipitiapa, ibilbide osatzen duten bezeroen artean beste sari bat zozketatuko da, kasu honetan 300 euroko. Eta zozketa horiek
amaitzeko, hasiera bezala eskerrak eman, bai Fagor Automozioni, udalari, Hurbilagori, eta nola ez, berria lagun egin diren, eta kanpaina hau egitea posible egin duten taberna eta komertzio. Eta lehen esan dut bezala, helburua da denok irabaztea. Berriak irabaztea, merkatariak irabaztea, eta Usurbilgo herritarrek irabaztea. Eta helburu horrekin, abiatuko dugu kanpaina. Mila eskertu.